Domekan egin zuten lehenengo Zauntzen lasterketa Elgetan, goizeko 10:00 abiatu ziren izena emandako 200 lasterkariak, horra Elgetako plazan bertan hasitako lasterketa, eta egin beharreko lehenengo lana Goikomendira igotzea, igoera gogorra herritik hasi eta segituan 10-15 minutuko lana, eta ondoren jaitsiera luzea zeukaten mendi lasterkariek, guztira 15 kilometroko mendi lasterketa 900 metroko desnibel positiboarekin eta hasieratik antzular bat Ibai Larrea lasterketan agintzen. Gipuzkoako cross txapelketa irabazi berri du antzularrak, ez hori bakarrik baita herriko mendi lasterketa ere antzulako 8.000 horrenbestez garbi zegoen Elgetako irteera puntuan Larrea zela lasterketa irabasteko favorito nagusia. Eta ez zuen kalerik egin hasiera batetik. Berak jarri zuen lasterketako erritmoa eta bakarrik egin zituen kilometro gehienak. Herri mailako lasterketa da baina Elgetakoa, eta hor herri mailako lasterkariek ere protagonismoa izaten dute. Hor ikusi duzue, Ane Zabala Arrasatearra, Arrasate Udalatx lasterketako irabazlea, Antzulan ere nabarmendu zen Zabala, eta besteak beste, aurten ere Arrasate Udalatx lasterketa mimos prestatzen dabil. Bera izan zen Elgetan azkarrena, ordu bat 32 minutu eta 59 segunduko denbora egin zuen Ane Zabalak, eta ordu bat 12 minutu eta 6 segunduko lana Ibai Larreak. Hain zuzen ere, herrian horixe esan askok komentatzen zutena, lehenengoak ze denbora ingote zuen, ia ordu bat eta 10 minutuko langatik jaisteko kapaz inor izango etezen. Ibai Larrea izan zen azkarrena, baina 2 minutu eta 6 segundu gehiago behar izan zituen, horrenbestez horra datozen urteotarako erreferentzia, ia nork egiten duen ordu bat eta 10 minutuko marka Elgetako lasterketan. Mendi lasterkariak, mendian eta bitartean herrian zer, hauntzen lasterketa ez, antxumeen lasterketa izan ere, nagusiendako lasterketa bakarrik ez, intxortako hauntzek, alegia lasterketako antolatzaileek gazteak ere kontutan izan dituzte, eta eurendako lasterketa errezagoa, euren adinera egokitutako proba antolatu zuten. Horrere irtera leku berean egin zuten, 10 beharrean 10 irten ziren 21 neskamutiko, ia datozen urteetan zenbateko hori kopuru hori goranzka dijoan, eta horiek egin beharreko lanak 4 kilometro zituen plazatik bertatik Goikomendira igo, eta handik ostera ere plazara jeitsi. Eta zeregin horretan Xabat Otazu izan zen gizonezkotan azkarrena, irudiotan dozuen mutilak abantaila hartu zuen hasieratik, atzetik hainbat lagun izan zituen gertuan, horrere adina garrantzitsua izaten da, 12 eta 16 urte bitarteko gazteendako antolatutako proba izan zen, eta bakoitzak bere mailan egin ahal izan zuen lasterketa. Diogun moduan gizonezkotan Xabat Otazu izan zen onena, emakumezkotan berriz nesketan Maili Barrutiak irabazi zuen lasterketa.
bakarra bada, Antxumen lasterketak eman zuena, gazteak atzean utzi eta heldu diesaiogun ostera ere hauntzen lasterketari horra Intxortako irudiak giro ederra egiten zuen. Intxortan hortik azkenengo lanak azkarrak ziren, alegia Intxortatik Elgetara jaitsi behar zuten mendi lasterkariek, hor ikusten dozue Ibai Larrea bera Intxortako antenatik Elgetara jaisten, ze azkar egiten duen mutilonek korrika, eta ikusi zelako zuzena daukan Elgetak azken metroetan irudi horiek helmugatik bertatik hartuta daude, pentsa oraingoan Ibai Larreak bakarrik irabazi du lasterketa, baina hor egunen batean esprinen bat baldin badago, benetan izango da ikusgarria. Horra herrikiden artean, Elgetarren txaloak jasotzen, Ibai Larreak ordu bat 12 minutu eta 6 segundutan barkatu irabazi zuen lasterketa. Ane Zabala orain Intxortan tontorori gainditzen, lasterketan bigarren Ibai Etxeberria Azpeitiarra Lagunonak taldeko mutila, eta hirugarrena Aser Alonso berrizko mendi lasterkaria. Egia da mendi lasterketa honetan Elgeta mugan egonda bizkaitar asko animatu direla lasterketan parte hartzera, tartean ere debagoienekoak asko izan dira normala den moduan, baina bereziki bizkaitar askok hartu dute esku aurtengo hauntzen lasterketan. Podiuma osatzen esan dugun moduan Ibai Larrea, Ibai Etxeberria eta Aser Alonso, laugarren Mikel Arriola, bosgarren Ander Garitagoitia. Hortxe utziko ditugu lehenengo boste kideak. Emakumezkotan berriz esan dugu Ane Zabalak irabazi zuela lasterketa, ordu bat 32 minutu eta 59 segunduko denbora eginda, eta bost onenak azpimarratuko ditugu. Amagoia Salazar, Andikona Albizuri, Maria Sánchez eta Josune Zabala. Horiek bost emakumezko azkarrenak, Ane Zabala helmugan sartzen ikusten dugun bitartean. Zorionak. Eskerrik asko. Lehenengo aldixea konte guzu. Nola joan da lasterketia eta ze impresio bat ara dozu? Karreria oso politxa, paisagistikamente eta dana oso terreno politxa. Eta bueno, hasieran karreria bastante poliki hasia eta tiratzen jarri naiz, eta bueno, luzetzen junda poliki eta tartia zabaltzen da herriraino gero bakarrik jauniz. Esan dozu lehen speakerrakin altapa gutxi dauzela, baina dauzenak diela oso gogorrak. Bai, horrek hankendako eta oso gogorrak itxezian, bai. Elgeta lehenengo azuk sarri dozu lehenengo errekorra, Antzolako 8.000 irabazi zinuan, 19 urte dakotzu, denboralditxea petzatzen dut, oin arte bentsat borobila. Bai, joven, oso guztuan eta aberrola segitzen den. Lasterketia pentsana moduan, askarra izen da, eta gero posik gena pentsatzen hirugarren aia, ze lezino batetik nator. Bueno, gustora, behin karreran sartuta, baina danaztut gurrian. Gustora indako lanakin, zer moduzko lasterketa pentsa osatzu? Pentsatzen nuera, baina gogorra izan da. Nekizien desnibela zaukala eta, baina inoiz probari neukan eta gogorra iruditu zat. Goiko mendi naizia itxen euen kalte indotzue horrek edo? Ez, eskertu egin da. Así que oso ondo. Ibilbidea politxa, esaten daue aldapa batzuk oso gogorra dauzela, hala da? Bai, momentu batzuten gogorrak izan die. Zue, goituria dagotzue, mendile azterketak egiteko? Bueno, pare bat egin duguz, bai. Eta horre pikatzeko modukua da, Bai, horrengo urtin barriro. Lehenengo Elgetarra, hori kurrikulumerako kriston albistia da. Bueno, ez dakit, hemendik aurrera lehenengo Elgetarra izetea kostakoa, eta ja berroeta, kasi horreta beratzi urtekin, beste batzu hilabikotza, baina, bueno, lehenengo karreria izen da lehenengo Elgetarra, bueno, posik. Etxekoen dako terren honek oso ezagunak dira, horrek laguntzen dau? Bai, dudaipez, karreran lehenengo Elgetako izango nizan, baina seguramente karrerako rekorridua eitzen karrerako lehenengoa. 12-13 aldi seguro indotela karreria azkenengo bile betietan. Eta esan dozkue aldapa gutxi, baina dauzenak oso gogorrak diala. Aldapa gutxi, bueno, batzu badaoz, niretzako tarte lau geixegi daoz. Honbazian aldapa geixo eta launa gutxi niretzako beto. Elgetak be badako bere mendi lasterketia, nik uste dut hori zuentzako Elgetarrondako postasuna handixa dela. Bai, politxa da, ze gu oindala 10-15 urtetik mendixan antxitxik ibiltzen alda batian da bestian, da oin Elgetan jarreria egotia,
politxa da, bai. Maria, aurpegi horrekin uste dut gustora geratu zariela, ez? Oso gustora, bai, gustora, oso recorrido politxa, gogorra, rompepiernas total, baina gustora, bai, disfruta indot. Lehenengo izateko gainera giro politxa sortu da, parte hartzaile kopurua politxa. Increíble, goiko partian eta jendia zeuan, animatzen, eguraldi ederra, bai oso politxa eta giro politxa, bai.